Urrengo minutuetan arnasa hartu behar dugu. Arnasa betean emakume zinegileak dokumentala orkesteratu zelako, bi zuzendariak Rosa Sofia eta Berta Gaztelumendi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zerdin. Arratsaldeon bikote. Aste artean esteinatu zenuten, Victoria Eugenian. Zer moduz, nola sentitu zineten, zer moduzko astearia izaten hau? Beitxu, ba, oso ondo sentitu ginean, egia esan harrera oso ona izan gendun txalo zaparra da luze bat. Gero, ba, bueno, bat zeuden gure elkarrizketatu taldetxo bat, hor zinegileak zeuden, da beraiek ere begiratu gintuzten, hor palkoan gendela da gintuzten, ondo, Horrek ere, bueno, lasaitasunaz bete gintuen noskiz, egiten duzunan horrelako elkarrizketa pilo bat, eta gero, jendeariz bazaio gustatzen batez ere zuk implikatu dituzun hori, ba, bueno, izugarrizko porrota litzake, ez? Ez, oso ondo juntzan, sensazio oso ona, gero atera ginen, jendeak esaten zigun aur, oso goxua, eta hola, haizu, benetan. Ba, gehiago sakondo horretik ikusi egingo dugu tarte txiki bat, bai? Arnasa betean, emakume zinegileak. Emakumeak humanitatearen erdia dira, kezkak eta hausnarketak eta desioak islatzeko mundu erdiaren errelatoa faltan zegoen. Eskertu beharreko lehenengo gauza izango litzakela egitearen ausardia. Hablas con tu perspectiva, entonces la voz es tuya, es más posible que la realidad de los personajes que retratas sean mucho más cercanos a una realidad realmente femenina. Feminismoak niretzako daukan gauza eder bat, dena jartzen duela zelantzan, ez? Emakumeak izan dira zuen dokumentaleko ardatza, abia puntua, Rosa, beharrezko lana zen hau. Bai, beharrezkoa da, bai. Emakume zinegileak dira protagonistak eta bereziki emakume, euskal emakume zinegileak. Gure ikuspegia unibertsala izan da, baina beraien gan zentratuta. Eta bai, beharrezkoa da, zeren beti da nik ezagutu dugu diskriminazio handi bat zineman, agian beste artetan baino handiagoa. Eta naiz eta azken bolada honetan loraldi bat bizi dugun, ba, oraindik bide luzea dugu aurretik, horrela diote datuek, eta bide luzea gelditzen da berdintasunera iristeko. Berta, eta zein izan zen dokumental honen abia puntua, nola bururatu zitzaizuen ideia? Bueno, ideiak bakizu batzutan etortzen direla bapatean, baina ez da horrela izaten. Horrek esan nahi du zerbait zegoela atzetikan, eta hor dagoena momentu batean ateatzen da. Eta atzetik zer zegoen, ba, Rosa eta biok feministak gera, zinezaleak izan gera, elkarrekin egin dugula lan, ondo konpontzen gerala, diskidea garela, ontaz maiz hitz egin izan dugu, esperientzia berdinak izan dugu, ba, zinemaldietara joan izan geranean, elkarrizketatu genituen, ba, gizonezko asko, zuzendariak zirenak eta emakumezko aktoresak bai, baina ez zuzendariak. Ez egon. Eta orduan, bueno, ba, bitxu, egin dugu. Eta gero, ari komun bat edo zen izan da zuen historioa josteko erabili duzuen kontakizun egiteko aria? Bai, urpekari batzuen historio txoa. Zergatik ideia hau? Zergatik urpekariak? Urpekariak itxasoan zentratzen garelako asko, ikusi dugu emakumeen zineman oso asko repikatzen den figura dela, itxasoa, eta gainera nolabait irudikatzen dute beraiek zinemagileek eginiko lana, ez? Arnasa betean, ez? Gaztelaniaz a pulmon deitzen dena, hori da oxigenorik gabeko apneistek egiten duten lanaren izenburua. Eta orduan paralelismo hori bilatu dugu eta izenean eta pelikulan ere bai. Ba, eta mundu magiko bat sortu nahi genuen nolabait ere, ba, ipuintxo bat bezala, ez? Mm-hmm. Ipuintxo hori izan zedila narrazioari tiraka egiten ziona. Bai, hiru gidari ibili dira hor urpean, ez da? Halaxe. Eta beraiek joan dira pixkanaka dokumentala bai. Eraikitzen esan dezagun. Beraiek deskubritzen dute itsasoan
emakumeen mundua eta emakume zinemagileen mundua. Eta batzuetan irudikatzen dute beraiek ere zinemagileak. Berta, aipatu dugu ez da nola, garai batean zuek elkarrizketatzen zenituztenean zuzendariak etzegon emakumerik, esan duzue. Gaur egun badira, emakumeak, bazarete, emakumeak, aitzindariak Euskal Herrian zein izan dira? Bueno, oso emakumezko interesgarriak. Bueno, adibidez, bueno, Musidora bera Parisen jaio zen, da Pariskoa da, eta egintzun Juan Jaime de Lasonekin batera, Puk Don Carlos izeneko hemengo lehen zine luzea komertziala Euskal Herrian filmatutakoa, ez? Eta hor dut, bueno, badakigu bera ez dela hemengoa, baina bai zirkustantziak edo testu ingurua, eta gaina oso emakume aurrerako jazan, produktora zan, aktoreza, zuzendaria, bueno, hor dut, nahi izan dugu bera ere egotea. Baina benetan, lehenengoa, Yannick Bellon, Miarritzen jaioa, emakume horrek oso filmografia importantea eta potentea dauka, oso boteretsua, batez ere emakume gaietan, batez ere gai sozialetan, eta adibidez, 1974an irabazi zuen hemen Donostian Zilarrezko Maskorra, ez? La Femme de Jean izeneko filmarekin. Eta horrek gerora, Mirentxu Loiarte, Iruñakoa, berak egintzitu bi laburmetrai, biak euskeraz, nahiz da bera euskalduna ez izan, baina bera izan zen aurrerako ja bai forman eta bai edukinean, eta gogoratuko duzu, Larruker, Azterretxea, Amalur egin zuenean, bueno, garaikidea da, ez? Orduan, bazegon ja emakume bat, ausarta eta gauzak beste modu batean egin zituenak, ba. Eta hortik aurrera, ja badaukagu, Elena Taberna, Nadiez, bueno, urbiltzen nahi gara. Eta zuek, pixkanaka, zuen dokumentalean agertzen diren emakume zinegile hauei proposamena egin zenietenean, zen izan zen behien erreakzioa, harrera? Denak alde eta, bueno, oso erantzun positiboa izan genuen, inork ezun ezetzik eman, eta bai, batzuk planteatzen zuten, bueno, nekagarria da beti emakumei buruz hitz egin behar izatea, baina beharrezkoa da, aurrera. Eta bai, oso, eta gero erroajean, eta oso eskuzabalak izan ziren denborarekin, eta bai, oso esperientzia atsegina bizi dugu beraiekin, oso. Berta, eta lan hau egin ondoren, ze ondorio atera duzue, emakume zinegilek aldatu dute euskal zinemagintza, zerbait ikuspuntu bat, zerbait eman diote? Bai, ikuspuntua eman diote. Bakoitzak beria, nik uste, bueno, hor badaude zenbait gauza ikusten ditugunak, igual joerak direnak, eta ezin izagun esan emakumezkoek horrela egiten dutela beti, baina personaiak beste modu batean eraikitzen dituzte, ez dakit emakumezkoak beste sakontasun bat dakate, munduarekiko dakaten ikuspuntua bada potentea, ez dira bigarren mailakoak, bestetikan gaiak izan dituzke berdinak, baina beraien irakurketa eta beraien interpretazioa gaiarekin diferentea da. Gerra bat ez da berdina gizonezko batek egiten duen epika edo emakumezko batek seguronik egiten duen bestelako hausnarketa eta bestelako bizipenak realitatean oinarrituak azalaratuz. Baina gauza bat, ezin esan hau denei gertatzen zaienek. Zinegile bakoitza bere unibertsio propio dauka, bere estiloa dauka, eta ezin da dana multzo berdian jarri. Hori ere, azpimarratu nahi dugu, eta bereiek azpimarratzen. Bereiek azpimarratzen dute asko, ideia hori kontu ez hartu usako berean. Eta bai, bakoitza bere nortasuna du, eta hala izan behar du. Etiketari jarri gabe, baina egia da joera batzuk antzematen dira. Bai, eta adibidez gorputz biluzik grabatzerakoan, kamara beste tokitara dihoa eta beste angulo batetan, eta barrez. Eta zuek, emakume eta zinegile bezala, nola sentitzen zarete momentu honetan? Adibidez, aurtengo zinemaldian, ze fasetan zaudete, nola zaudete? Aurtengo zinemaldian gu, netzat hau berria da, nire lehengo pelikula da. Zue lehen pelikula da. Bertarena, ez? Bertakoa dauka esperientzia pixka bat. Bai, bai, bai. A ber, eskene esperientzia da oso arraroa, zen ni beti galdezka ibili naiz, kasetari bexala, oza, nik urteak eta urteak dara matzat Donostiko zinemaldian lanean gora eta bera, eta horten hori, sekulako aldaketa ikusi dugu, oza, bertak esaten zuena, gure hasieran ez egon emakumezkorik, zuzendari gisa, bueno, nizean behin agertu zen, Ana Diez, estrenatu zen, Ana Diez, baina, bueno, oso,
Eta orain ba, ikusten ari gara ba, ze indartxu datozen zinemagile berriak, ez? Oso pozgarria da. Eta zer moz moldatu zara elkarrekin, zen berta? Esan diguzue laguna zaretela, baina egia da zinema egiten denean erabaki garrantzitsu asko hartu behar direla. Bera, ba, oso horreza da. Nik beti egiten dut, Rosak esaten dik. Ara, ara, ara. Gezurti. Beti. Bere gati baliz pelikula luzeago izango zen, ala zure gati baliz luzeago izango zen, ala eskor, mila erabaki hartu behar dira. Igual, ez dakit, igual bere gatik. Hautsi egin behar dugu, haukendu egin behar dugu. Bueno, hori izan da, ariketa, bueno, egunerokoa. Ja, baina horretan ohituta ginen, hola. Eta erizpideak zeuden jarriak guk ez genula gauza luze bat egin nahi, ze orduan alperrik galduko zen. Eta orduan, bueno, hori bai, borroka bada, zesatu zu baina, zein dijoak kalera. Ez, bai, nik hau baiten du nahi dut, ez, nik beste hau, baina, bueno, ez dakit, beti argumentazioa onda gure artean, ez dakit. Ez ez da egun asko kostatzen amore matea, ez? Beti pagatzen nion zerbait. Bueno, atzeko lana, eskutuko lana egitea noski beharrezkoa da, eta argitako lana ere, bai, aurkezpena egitea, elkarrezketa hauek egitea, zer moduz ari zarete lan horiek egiten, nola ari zarete moldatzen? Etengabe, arnasa betean. Benetan? Bai, asko eta asko ditugu. Atzo hogei bat egin genitu. Bai, atzo egun berean hogei ez. Ez, atzo estrenarri ere egunean. Asko. Amabi bai, baina hogei. Asko, iaia zek ere arnasa hartu ezinik, eh? Pasada bat, zinemaldia horrela da. Eta agia da, ba, interesa piztu duela. Azke, ala da. Oguk hori sentitu dugu. Abrumatuta sentitu gara. Bueno, zuek aspaldiko laguna zarete, lehen ere esan diguzu, eta okeraz baldin bagaude zuek, 80. hamarkadaren hasieran Kaneko jaialdietako inguru haietan ibiltzen. Eta irudiak baditugu. Irudiak baditugu. Begira, nola zabiltzaten. Epa! Rosa Zurkia! Eta Berta! Berta Zerruzia! Gaztelu mendi! Ua! Epa! Oie, que eta da, oa, eh? Zer noz ikusten duzu ezu eburua, eh? Bera. Hemen teatrio egin genuen. Zinemara berandu. Berandu iritziko. Zer bat abesti joka. Por Telma y Luis, ematen zenuten hor. Urte hortan emantzuten de Telma y Luis. Bai, urte hortan estenetu zuten. Entrevistatu nuen nik, beira, bai. Eta, bai. Ze garaiak, ez? Bai, Marco Ferreri ere, bai. Nola gogoratzen dituzu, eh? Urte hartako, zinemaldi hartako. Oso interesgarria eta, bueno, oso lan handia egiten genuen, baina baita ere disfrutatzen genuen piloa. Zemate elkarrizketa elkarrekin, ez da? Pilo bat. Eta lortu genuen, a ber, ujun ginen Euskal Telebistaren izenean, gai hartan, inork ez dekien ezer, eta, jo, ba, lortu genitun elkarrizketa pilo bat. Eta, itoroz, bendi. Pentsa, Kaneko zinemaldia ere, jaialdiaren nola aldatu den. Nola aldatu den, eh? Hemen urteak denentzat pasai ere hemen, ez da? Zinemaldiaren zat ere bai, eh? Bai, eta egia da, garai hartan oraindik, gaur egun esan dezagun, beno, kultura pixkat geixeago badago, ez da, zabalduago dago, garai hartan, nontzegoen ere jenda soketzuen jakin ere egingo, eta hor zinemaldirik egiten zenik ere ez, eta, bueno, hori erronka bat izango zen. Bai, izan. Ez ere, telebista txiki. Zatu zuen, National Television o Regional Television? Horrek asko saltzen du, eh? La Croazet, eh? Galdu ginen, ostensorean, lehenengo gunean. Aventura bat, besteran ezean. Baina, bai, eta gero gainera, zine programa bat egiten genuen, ikus mira. Orduan, handik ekarritako elkarrezketekin, bai, elikatzen genuen programa. Eta gero reportaje horiek egiten genuen. Aizue, eta Euskal Zinemaren galan zuen dokumentala proiektatuko zela esan zizuetenean, zer pentsatu zenuten? Haze poza, pentsa ezin jazen guretzako, ez da egin nola esan, esaten ginen nola. Osea, eman diote tokin nabarmen bat, ez da zinemeira bakarrik, ez? Bueno, jarri nean superposi, bai. Ospatu genuen, bueno, ospatu, ezke ez dugu ezer ospatu, ez dugu. Ez dugu demorarik izan. Baina alfombrako pasio hori egintzen duten. Eta Parrez Lertzen. Eta zer moduz, ateratzen hori? Parrez Lertzen, zi. Gau, guretzat hor erdian egon, alfombraren erdian da, jendea txalokat ez duzu baina. Ni ateratzen nintzen. Rosa, etorri honen. Sartu gorrian.
ez zutu bakarrik. Par batean etorri gintzen den proa guztiaz. Zan, ez dakit, bat ziruden teatro egiten egin nela. Txala guretzat hori. Eta zei bilbide espero duzu, hemendik aurrera, zer aurre ikusten duzu? Gure energi guztia gorain jarriko dugu edapenean. Edapenean. Lau aizetara, eran baina ditu joago. Nora nahiko zenuke... Por zerto, nozizi badaukago. Ara, ara, bea, Eva. Bota, bota. Bueno, atzo konfirmatu zen, atzo jakinara zizuten. Bai. Tokioko zinemaldira guazela. Benetan? Guk ez dakigu, baina gure pelikula bai. Benetan? Ze ona, eh? Bai. Beste poz bat, ez? Beste poz bat. Kara garria. Zerte bat, laino batean bizka bat orain ez da? Bai, bai, pokito. Nik esan dakoa, esan. Horain Oskarrak falta dira. Horain Oskarrak falta dira, ez da? Ongi, ongi. Ba, Berta eta Rosa, mil esker benetan bizitagatik, gozatu zazute, ospatu zazute, tarte bat. Hori ze, hori ere egin behar da. Eta Tokiotik bueltan ero hitz egin godu. Mil esker. Mil esker zuei. Ba, esker gasko etortzeatik, gozatu. Gozatu bideo horretan.